Aitor, baina esperantoa esarriko balitz horrek ez lioke kalte egingo euskarari. Nik egia esan ez dut ulertzen galdera hori, baina orain saiatuko naiz azaltzen zergatik nire ustez kalte ez egiteaz gain lagundu egingo lukeen. Esperantoa benetan hartuko balitz eta mundu osoan erabiliko balitz bigarren hizkuntza moduan, munduko hiztun guztiek beren ama hizkuntza edukitzeko moduan eta nazioarteko harremanetarako esperantoa soilik erabiliko balitz, munduko hiztun guztiak edukiko genituzke elebidun eta danak esperantodun berria. Hau da, ez ditzateke inoren gainetik egongo hizkuntza almenari dagokionean. Guri zer gertatzen zaigu, ingelesa ikasten dugunean, Ingalaterrara joten garela, edo Estatu Batuetara, edo Australiara berdin zain dora, eta lagun artean egiten duten ingelesa ez dugula ulertzen, eta arazo handiak edukitzen ditugula hasieran ulertzeko, eta bar, eta gainera, esaten ez diguten beste gauza da, ingelesak dialektoak dauzkala, eta ikasten duzun ingelesaren arabera, hobeto moldatuko zarela, dialekto batzutakoekin, bestetakoekin baino, orain dela gutxi egon dira eztabaida mundiak, Eskoziako ingelesa, ez dagoela ulertzerik, esanez eta bar. Hori ez gertatzeko, denok maila berean egoteko, denok esperantodun berriak izango ginateke, eta denok esperantodun berriak izatean, denok eskolan esperantoa ikasita egongo bagina, mugimenduak egotean ez ditzateke inposaketarik egongo. Inposaketa kulturala esan dut, edo pasiboan nahi baduzue berdin zait. Baina Euskal Herrian egoaldean oso ondo ikusi dugu, 50ko eta 60ko hamarkadetan Espainia aldetik etorkin asko etorri zirenean, eta haien artean neure ama espainola da, eta euskalduna dukernik, eta ama espainola. Haiek etorri zirenean, guk euskaldunok haiekin erderaz egiten genuen. Eta ez dakit bagakizuen, baina lehenengo etorri aldi hartatik 500.000 espainol inguru etorri ziren Euskal Herrira, eta 102 bakarrik ikasi zuten euskera. Zergatik guk bagenekilako espainola, eta haiekin espainolez egiten genuenako. Eta orain Hego Amerikarrekin gertatzen ari da berdin. Haieko dakite espainolez, guk ere bai, eta horrek guztiak euskarari kalte egiten dio. Onartu edo ez onartu, hori horrela. Aldiz, Hego Amerikar guztiak esperantodunak balira, gu ere bai, espainol guztiak ere bai, frantses guztiak ere bai, eta bar, euskaldunok Euskal Herrian beti euskaraz egin nahi izango genuke, eta kanpoekiko harremanak edukiko genituzke euskara babesten duen hizkuntza batean. Zuek galdei ezaizue oporretan datozen ingelesei, zenbateraino ajola zailan euskera, zenbateraino duten interesa euskera bizirik mantentzeko, edo bitxuera, edo nagajoa, edo oiuea, berdin zait. Nik Estatu Batuetan galdetu izan dut hori, eta esaten dira, tontotuta zaudea. Oraindik badaude indio batzuk beraien hizkuntzan hitz egiten dutenak, eta lotsagarria iruditzen zait ingelesa hor egonda, ez da. Hori izaten da Estatu Batuar askoren erantzuna horren inguruan. Oraindik badaude indio batzuk indio eraz hitz egiten dutenak, ez da. Tontoak ematen dute, izaten dute. Orduan, esperantoak hori du helburu, eta horretan dabil ingelesa, horretan dabil esperantoa. Esperantoa inorena ez denez, eta denona denez, jadanik elkartzen gaituen, eta nola betzateko adiskidetzen gaituen arrazoi bat da. Hori zera da, euskaltzaleak diren, euskaldunek beste euskaldun batzuk topatzen dituztenean, eta posa hartzen dutenean, ez derik gabe euskaraz egin ditzaketelako, ez? Esperantoarekin berdin gertatzen da. Gainera, orain pixka bat aipatuko izkizuet abantailak, esperantoaren abantailak, eta esan duguna gutxi balitz, hizkuntza imperialisten inguruan esan duguna, hitz hori oso zatarra da imperialista, baina azken batean egiarekin lotuta dago. Esan duguna gutxi balitz, esperantoa beste hizkuntzak baino 10 aldiz arrazago ikas daiteke. Eta hori ez dugu esaten argatik, Gauza horiek frogatuta daude, probak eginda daude, eta horien ondorioz aterata daude. Alemaniako Paderborn Unibertsitatean, orain dela 40 urte, aztertu egin zuten zenbat denbora beharrote zuten ikasle frantsesek alemana ikasteko moldatzeko maila. Eta hainbat hizkuntza
hainbat hizkuntzarekin egin zuten proba hori. Ikasle frantsesek, alemane moldatzeko mailan ikasteko, 2000 ordu behar zituzten ikasle honek, hizkuntza zaleek, 2000 ordu inguru behar zituzten alemaniera ongi xama. Gauza bat esango dizuet, badakit euskaltzaindiak alemana esan behar dela esaten duela. Guk etxean beti alemaniera esan dugu, euskeraz, gure gipuzkeraz, alemaniarra eta alemaniera. Eta euskaltzaindiak erabaki zuen alemana eta alemana esan behar dela. Barkatuko didazue batzuetan alemaniera ateratzen bazait. Niretzat normalena da alemaniarra gizona eta emakumea eta alemaniera hizkuntza. Orduan, alemaniera ikasteko 2000 ordu. Ingelesa ikasteko 1500 ordu behar izaten zituzten ikaslea. Italiera ikasteko, frantsesak izan dik, 1000 ordu behar izaten zituzten, eta esperantoa zarandan zegoen noski horretxean 1000 zebitzaleko, eta esperantoa ikasteko 150 ordu behar izan zituzten. Hau da, esperantoa pagotxa da. Pagotxa da ikastetxeetan, adibidez, esperantoa benetan eramango balitz, bere eremura, nazioarteko harremanetarako eremu horretara eramango balitz, oraintxe bertan familia guztiak egiten ari diren, eramaten ari diren zama handi hori, egiten ari diren gastu handi hori, seme-alabei ingelesa irakastekoa, eta seme-alabak ez da nora ingelesa ikastera bidaltzekoa, eta bartabar, bide batez esan da, eta oso antidemokratikoa da, lehen aipatu dugun bezala, jatorriz ingelesa ama hizkuntza duten herriek ez dute hori egin beharri, eta ez daukate gastu hori. Hori egin beharrean ikastetxe guztietan esperantoa irakatsiko balitz, zama hori kenduko litzaiek, izan ere, agotxa batela esaten ari naiz, esperantoa frogatuta dago, 4 hilabetean ondo ikas daitekela, serio hartuz gero, serio hartuz gero. Nik ez dizuet gezurrik esan nahi, eta badaude esperantistak euskerarekin gertatzen da, edo gertatzen zen harinaiztarra. Horretzen zartu harinaiztarrakaz. Harinaiztarra, azkenean esaten zen. Esperantista harinaiztarrak ere, zergatik, ez dutela eskaini, behar adina denbora, hizkuntza ikasteari. Baina serio hartuz gero, 4 hilabetean ikasi daiteke, eta ikastetxeetan noski, 2 ikasturtetan hiztun onak sortuko dira. Herrialdetik herrialdera oso egoera ezberdina daukate, oso egoera ezberdina dauka esperantoak lehen mapan ikusi dugun bezala, ahaztu zait mapa ikusi dugunean, ahaztu zait gauza bat aipatzea garrantzitsua dena, eta hor konturatzen bazarete, arabieraren eremuan, ia ez dago esperantistak. Iranen bakarrik daude esperantistak, konturatzen bazarete. Eta ez da kasualitatea, kasu honetan erlijioak galte egiten diola ematen du esperantoari. Eta zergatik, esperantista jakitunek diotenez, horren arrazoia da, Zamenhof esperantoa asmatu zuen aingerutxoa, esango nuke, oso gizon maitagarria zelako eta benetan. Gizaki guztiak horrelakoak bagina, asko irabazten munduetan. Zamenhofean irudi bat jarriko dizuet. Kontua da, Zamenhof judua zela. Zamenhof judua zen, Poloniara zen, bere garaian 1800 eta 87an esperantoa lehenbiziko aldiz, lehenengo gramatika argitaratu zuenean 1800 eta 87an Polonia Errusia zen. Orduan ofizialki bere Errusiar jaio zen, Poloniara, 16 urterekin ipini zuen martxan, esperantoarena. Eta judua zen, familia judu batekoa. Eta ematen du, oraindik ere horrek, zenbait lekutan, nolakoak ere gizakia, zenbait lekutan horrek eragina duela esperantoa ikasi edo ez ikasi, eta eredu garbiena, mapan ikusi duzuen bezala, arabiar lurraldea. Zorioneko galdera, eta esperantoak zenbat hiztun ditu. 11 aldiz entzun dugu galdera hori, esperanto ez dakigunok, eta guk ere ez dakigu. Nik Wikipedia, esperantozko Wikipedian begiratu nuen, eta esperantozko Wikipedian ipintzen du 2 milioi hiztun gaudela munduan, esperantoz dakiguna. Horren arira, nik esan dezakedana da, ofizialki berbada bai izan daiteke kopuru hori, batzuei oso gutxi irudituko zaie, beste batzuk esaten dute, egundoko arrakasta dela hori, hau da, gogo honeko eta borondate honeko pertsonen eskuetan geratu den hizkuntza bat,
inungo gobernu altxuren laguntza ez daukana, heldu den edapen neurrietara heltzea, eta 140 urte geroago Zamenhofek sortu, eta 140 urte geroago bizirik egotea, eta nazioarteko harremanetarako erabilia izatea, berez, jadanik oso gauza arrakastatsua dela. Porrotaz baino gehiago arrakastaz hitz egin beharko litzatekeela, eta hori ala da. Egia badakizue ez dela inoiz leku bakar batean egoten, egiak arma baten moduan 8 hanka izan ditzake eta hanka bakoitza leku batean. Esperantozko Wikipediak hori izaten. Esperantoari egonkortasuna ematen dio, eta hori oso garrantzitsua da, dialektotan zakituta ez egoteak. Hori oso garrantzitsua da, historiak erakutsi duelako, hizkuntzak sakabanatzeko erabat dialektoak sortzea dela, eta euskaldunok hori oso ondo dakigu. Dialektalizazioa oso arriskutsua izan daiteke, ze elkar ulertzeraino, du daiteke gizatalde jakin bat, beste batekiko. Eta giza proiektua delako, eta jendeak horretarako nahi duelako esperantoz, horregatik lortzen da hori. UNESCO aspaldi gomendatzen du esperantoa nazioarteko hizkuntza izatea. Baina UNESCO daukan indarra dauka, eta gobernu altxuek kasu egingo diote, edo ez diote egingo, eta ikusten duzuen bezala ez diote UNESCO-ri bat kasurik egiten, hori dagokionean. Badakizue Brexita dela eta, seguru eski irakurriko zenuten zerbait, eta entzuko zenuten zerbait, Brexita dela eta Europar Batasunean berela esan zuten, ingelesak, Britainia Handiarrak, Europatik ateratzen badira, ingelesa ere atera beharko da. Eta frantsesa jarriko dugu. Lehenengoak hitz egin zutenak frantsesak izan ziren horretaz. Eta frantsesek ez dute esan